zu eusko sekzionetan izan dugu beste batzuetan baino denbora gutxiago prestatzeko. Orduan prestaketa izan da pixkat gaineroa, baina azkenen atera dugu, gai guztiak eman ditugu, eta gero txapelketa beste eskolako lankide guztiekin egotea, eta azkenen oso giro ona zeon guztien artean. Osea, txapelketa bat zen, baina ez zen ontatzen txapelketa bat zela. Azkenen, igual, lan egiteko garaian edo jateko orduan, itzaitu dugu, oie, zemuz proba hau, zemuz beste proba. Osea, azkenen, pixkat konpainerismo hori zeon, eta gero ja saria irabazten, emozio asko egia zen. Interesan duken informatikako mundun, ordenagailutan eta horrelako gaietan. Eta orduan erdi maila hartu nuen, eta erdi mailan oso ondo asko gustatu zitzaidan, eman ditudan gaiak, eta orduan goi maila bat egitea aukeratu nuen. Eta bain goi maila bat egiten ez. Niko mandatuko nuke erdi maila egitea, goi maila egitea. Azkenen asko ikaste duzu, oso praktikoa da, ja ez informatiko zikloa, baina beste ziklo guztik asko ikaste duzu haietan, eta zure interesa hartzen badun ziklo bat badao, hori baduzu, asko ikasiko duzu gai hori buruz. Nik esan beharko dudana da, ez utzi inork esatea zer edo zerez ikasi behar zuen. Azkenen, zuk izango duzu ikasi beharko duzuna, orduan nahiz eta nota onak, nota txarrak, zuk kalkulatu behar zu zer egingo duzun eta zer egingo duzun zure bizitzan.